Bueno, egunon guztioi. Bueno, lehendakariak iragarritako rondaren baita, ba, gaur gure txanda izan da, eta bueno, egin dugu bilera, dakizuenez. Bilera oso ondo joan da, oso gironean, tono egokian, eta bueno, ba, nik uste dut marrasten dela mahai gainean aukera bat daukaguna, aurrez aurre, datozen lau urteetan, herri honen zati hontan, hiru herrialde hauetan, ba, herri honi emateko bultzada berri bat. Guk parlamentuan, inbestidura saioan, esan genuen gure ustez herri honek behar duela beste eraldaketa nazional bat, hortarako momentua dela, hori askoren artean egin behar dela, desberdinon artean egin behar dela, ala beharrez. Badaukagula indarko relazio bat, zati honetan, parlamentu hortan adirazia, bi indar abertzale gaudela parlamentu hortan 27 eserlekurekin, eta horrek askorako ematen duela. Eta beraz, bueno, ba, gure ardura dela, herri honi, hiru herrialde hauetan bultzada berri bat ematea datozen lau urteta. Horretarako garaia dela, eta momentuak exigitzen duela. Beste belaunaldi bat gara, belaunaldi berri bat gara, eta beraz, ardura hortatik ekin behar dugula datozen urteetan. Gai ezberdinak jarri dira mahai gainean, bai bere partetik eta baita nire partetik ere, luze hitz egin dugu, bueno, lehen enkontru bat izan, da mendik aurrera izango du denbora lasai hau hitz egiteko. Bi gai aipatzekotan, ba, dakizuenez, bat Osakidetza izan da, eta beste bat autogobernua edo estatus politikoa. Osakidetzari dagokionez, bueno, lehendakariak proposamena egin du, herri itun bat josteko, osasun publikoaren aldeko herri itun bat osatzeko, hortarako proposamena egin du, eta bueno, guk hasieratik izan dugu, hau begionez ikusten dugula. Hala esan genuen hauteskunde kanpainan bertan, ez dela momentua promesak egiteko, Osakidetza daukan egoera dela ba, arazo instituzional larri bat, eta honek eskatzen dituela neurri estrukturalak, eta hori ez dela egun batetik bestera egiten, eta beraz ez dela promesa egiteko momentua. Egin behar dena dela, jarri mahai gainean diagnostiko hon bat, eta Osakidetza berriro zutik jartzeko ba, neurriak, edo ildo estrategikoak, edo estrategia nagusiak. Hori dela, egin behar dela, egin behar dena. Eta hortarako gure predisposizio osoa adierazi dugu hauteskunde kanpainan eta ondorenean ere bai. Eta gaur berretsi nahi dugu gure predisposizio hori. Saiakera serioa baldin bada, eta uste dugu ez dagoela beste aukerarik, ba, hortara ditu daudela denok, eta guk arduraz jokatuko dugula zentzu hortan. Eta Osakidetza atera behar dela joko partidista epe laburrekotik. Eta zentzu hortan gaur iragarri nahi duguna da, udazkenean, aurrekontuen eztabaidan, EH Bilduk ez duela Osakidetza eztabaida hortara lotuko. Uste dugulako Osakidetzak eskatzen duela epe ertain luzeko begirada bat, eta momentua dela ba, ezartzeko zeintzu diren ildo estrategikoak edo politika nagusiak Osakidetza berriro zuti jartzeko edo Osakidetzan izan dugun kalitatea berreskuratzeko. Eta hori hor behar da epe ertain luzeko begirada bat, eta uste dugu saiakerak menezi duela. Eta zeintzu hortan guk ez dugu lotuko udazkenean Osakidetzaren gaia ba, parkatu aurrekontuen dinamikarekin edo eztabaidarekin. Dena, ba, epe laburreko perspektiba duen eztabaida politiko bat 2025 aurrekontuen inguruan hitz egin beharko baitu udazkenean. Eta bigarren gai nagusi bat izan da estatus politikoa. Bueno, nik sintonia omat sentitu dut lehendakariaren partetik, eta proposatu diot bion artean egon behar dela konfiantza esparru bat. Eraiki bai egin behar dugula, konfiantza hori bion artean. Beste eremu batzuk egongo dira, eztabaida hontan, parlamentuan, eta baita alderdien artean ere, asko hitz egin beharko da, datozen hilabete eta urteetan, baina bion artean behar dela, konfiantza esparru bat. Bueno, ba, gara nolabait parlamentu hortan dauden bi alderdi abertzale nagusien ordezkariak, edo liderrak, nahi bada, alasan, eta bueno, gehiengo abertzale oso handi badago parlamentu hortan, eta zentzu hortan ikuste dut behar beharrezkoa dela bion arteko konfiantza esparrua lantzea
gai asko inguna hitz egiteko, baina esango nuke bereziki herri honek behar duen jauzi hortaz hitz egiteko, eta jauzi hortan ba, autogobernuen eztabaida estatus politiko berri bat ezinbesteko izango da. Eta datozen lau urteetan ba, urratsa eman behar da zentzu hortan. Eta hortarako ba, belaunaldi berri bat kokide garen ez gero, ba, nik uste dut eraiki behar dugula bion artean konfiantza esparru bat, eta bueno, nik proposamen hori egin diot, eta uste dut harrera ona izan duela proposamen horrek. Beraz, bueno, gero izango du galderak erantzuteko aukera, baina nagusiki izango nuke ba, bileraren ondinerakoa hori izan dela.